jendie? Nuzio jendie? Ze panorama dau? Gaur botarrenean juergie? Kristona! Tazta oinor. Honek ete bedozeko ueste rolletako ematek, hau desierto zioak? Hemen Kasper bakarrik, Kasper ez da ere, nio ze pasaek azpetio juergakin? Garai baten? Leno zapatu gauetan ertetzitzean da dana beteta egote, oen Xanti? Akordatzea laiz. Bueno, parranda erten berraldia, ozein berdia bazkenin. Bai, azpeitira, ez? Ez, askoitin hobeto. Askoitin ez, eta azpeitin ez, ni lokalen getako naiz, A ber, Orduan biletako nun. Azpeitin. Ez, ni askoitin obato bestie. eni guertetza. Inun ez da tabango juergaik. Jo, baina ez baditu atatzen azpeitin, oxe urrenari zango jauzka azpeitin ez teke zegoten. Aguazen, gu kalea. Bueno, lasai, Rosa eta ni, Mireia eta ni kalealdea jungo gea. Investigación. Investigazio ningo jau. Bai, Galeko kale. jau jende, Ara, bai? ambiente ibazeoken, geu Hori da. batatzeko. Bueno ba, segi. Bega, gero Vale, arte, venga. A ber, zehose topatu zuen. Atento egon, telefonotan, Iepa, Aleix, ondo algabiltzo. Bai, ondo. I parranda zali zengoaiz, ba. Bueno, izendaku eta oaine pixkete bai. Oindik ez, parrandi. Handigene pixke bai. Bueno, bai, tarteka batzuk eroitzi, tentazion eroitea. Bai, asko gaina. Tartean egiten dugu. Bai, ez da. Bai. Ba, ez esin izten, bai. Bai. Zeozeitea, bai. Bai. Eta nun ite zen parranda. Ba. Azpeitino, askoitino, nun ibiltzate gehiago. Ambientiotan tokian normalian. Tokatzen lekun. Bai. Eta gehien bat ze, ano hemen. Bueno, normalin oin azken alian ambiente gehiago askoitin dabil. Azpeitin, naio azpeitin. Gu, gero arañen azpeitin hiltze itxan da. Hombre, da hon tokien. Azpeitino. Baina, gehienetan nun? Hemen. Hemen o askoitin gehiago? Batzuk askoitira ere jutei, asko. Danetik pixkat. Azpeiti askoiti, zestue, hor ingurun moitze geha. Bueno, gehien bat azpeitien, autobusio hartu berri ez da, komuna mentxeit izan eri. Da, enterako itzean azpeitiko juergie aidekela pixketola dekapakaida esateken bezala. Bai, hori aizkoitiarrak zabaldutako rumore bat o... Rumore bat iruditzen altzai bakarrik? Bueno, ez, aizkoitien taberna batzu irikien entiken, bai, aizkoitiko juergie hobetu ina. Ba, naio azpeitiren ibiliko aletzez. Beste leku batzutata jute dela bai. Peniek, kristona. Hombre, leheno menotezan girukin. Juerga bakarrik ez danak herri guztiak, bai. Eta zein gozen uten bajonaz horri bueltin mateko. Beste, kontzerto gehiago antolau eta gauzak organizau pixkat. Jende gehiago partizipatzeko da. Gaztie lokaletatik erten da kale hartetzia. Ba, ez dakit, igual tabernaiek behaien hartin gehiago itzein, da gauzak antolau. Ofertak. Bai. Zein nuke, ba, ez dakit. Hori. Lehenengo hauzi, eate guta gauza merketu, gero eta gariztitu dago eta bestela, karnabala gaztero izetia. Baita ere, Ze beste zerretatzen. udaletxe proposauleike, festa gehi jartzea azpeitien. Bueno, nik uste lehenen nahiko hauzkura, baina... Eta guk investiga beharko dugu. Urdin gu lokaleta junberko dugu ba, Lokalea? Bai. Ba, ire uste lokalen nengo kamienteik? Nire ustez bai. Bai? Bai. Zea, ba. Lokalen beti dute ambienti, Segi, lokal batea. Bai. Bai. Laun ematen lokala eo. Bai. Bai. Bestan, neska gazte batzuk lokal politiko zabe. Ah, bai. Ara jongo lehitu. Bai. Bega, vale, ba. Tira. Nota. Lokala zertako ibiltzen zute? Igual etxarreko nik. Eta juergatan etortzen zerte lokalean. Deskantzun bat iteko. Hori da, lokanta nola gertu geratzea. Ez da, konbeni, gero askotan nire geratzea. Gero hartzen Eta lanka ezkeo. Zuek lokalak kalindak ezuela. Eta aldi bada urteak ematen bazuek jorratik bitine honean tiratzen.
Jo, komunea hola da azkoa. Taberratan ezin da. Azkena etortu zea eta gero ja hemen geratzen zea. Hemen behin esoitakun. Ezin da, ezta. Zumazatu lokali. Eta xifazio. Taxin neska? Bai. Ez dakit. Kabitza altzate ba. Dano baina zera. Nun matatzea, Jorga? Azpetin, azpetin? Bueno, aldan iragan baina. Inderra asko tidak eta. Bai, txazo irutzen berzen bueltimaten nahi dela. Okerro. Okerro. Zein irutzea izu izango ala erremedioa? Azpetin geratu, Dano. Gertzartzate. Intentatzen bai. Amabitako zenbat autobusa. Dana hori izaten, bai. Intentatzen dena. Azpeitin aztega, baina gora azkenak azpeitin mugatzen. Danak amabitako autobusin azpetin. Azpeti zer dake? Azpetik ez dakena. Beti txalentxotik Ja, ondo saltzen. Hobeto daude. Hori, ondo saltzen behar nik uste. Porque hemen zoze dago han iguala eta askoite errantzaila la hostia da. Onda o, zera, soluzioa. Geu moitu da. Hori da. Bueno, beste gabe usteet klaru bera dala, guk eman behar dugu lehenko pausue. Asi, hemen nahi badu juergie, hemen gatzi uste ditzagun falta. Bueno, hundu ditu. Bai. Hala ba, eskerrik asko, Eta ni oin bakarri laganabe, eta nik ez ozein bestia garko, epa? Tabernan jena jungo naiz. Aber zer di joen azpetiko parrandiei buruz. Aber ambientei bada hon. Bueno, Aitor, hemen gabiltz kontuketako meriteken, azpetiko juergie berakada bat jo duela eta egia pixket analizatzen nola da hon asuntu be. Zer esango zenuke horri buruz, benetan bajau da? Benetan jatxia, Garai baten ikusitegu, gaur honi ikusitegu, asko jatxite hola. Nire ustez gero eta okerro dihula gauzie, porque beste herri batzuk gaidea hartzen protagonismoa. Esango nukenik, gauetan. Eta zeatik gaidea hartzen? Zer dauke herri horiek azpeitik ez daukenik? Tabernak isteko ordue... Ordutegi arazue? Bai. Ikuste zuzuk? Bai, nire ustez da. Lehenengo gauzi hori. Hemen azpeitin tabernak lauretan izteie generalin, da batzutan udaletxik ala erabakitza baren mau, bostetan. Bueno, lehi utizte moda izeteela eta jende asko zizala juten, gaztiek eta lehen etzi juten bezala, gaur honin asko juteala. Eta zehose honin asko etinen, azpetik utzek gelditzala eta hoxe, nik hoxe guztia, eta aparte diro altitxeri izango eta langabeziek ahantazeok eta... Herri batetik beste batea pasagea, ezta? Exactamente. Han, amengo ambientik aldutuan horrekin, asko etinen zue pizten azituan ondola urtea asko, eta honi jutuzte, ere gehiago juteala jendea. Eta zer irten bide, ze proposamen eite zuzuk kamarero bezala? Hortan, ostia, hori... proposamena... Galdera zaile? Bai, erantzuteko zaile, galderi errexea, baina erantzuti zaile, bai. Nire ustez askoetin ninde beden bezala. Taberna batzui, opzio hori eman. Ordutegi zabalagoa izateko. Bai. Proposamena izango dituen, azteo gero zoz egitea. Azteo gero, jaitxiki bat hartzia harrian. Jarduera desberdinak, ezta? Bai. Bueno, inzoze, aztero inzoze, diferenti merkia, da hona, eta dano guzti egitzen bon. Eta azkenik, Ruben, bukatzeko, ze mezu bialduko zenion azpeitiarrai, azpetinen geratzeko? Oso erresa, azpetin geratzea. Zehatiken? Zuen gure herria alako, ezate kejaitekea azpetin ez da hola ezerre, baina klaro gure esku da, azken fitin, hemen zozeotia. Herrien importantina herritara gehala, eta herriti aldita lima deu, herriti utza geldiko ala. Y no hay más. Bueno, eta, ze balorazio? Gu kalea hartzen geha eta danak esan digue, azpeitin nahi ebela. Gezurre emate, baino, hala esan txigue. Lokalaren bete zondo da baino, edo zein momentutan kulaik, Bai, egia esan bai. Hombre, zintzatorrek hemen. Kaixo. Txe, ondo junan da. Bai. Bueno, niri tabernan esan dide, herritik egin behar dela. Eta azpeitiarrok, azpeitinen berrize, azpeitine bizi jartzeko, zauzein behar daula. Bai. Zerbait antolau edo? Arrako parrandak berrezkura berditxau. Horia. Gu enkargako algaitu kortaz. Nahiko lan bazake hau. Bai. Oxe, orduan, danak azpeitin nahi behurrie, danak hemen atea ezkeo, jurgia segurotu, zeu? Azpeitik erau, bezala plazi, don bezala lakoko dugu. Eta bueno, hau izen da gure otzaileko bideu, Bai.
Eta... Dakizu honez berriz ebueltako martxuen, kontuk eta kameriek utzarria punto dute. Urruna, gehiago, Aztuitza botatzen. Que cutre ha quedado, ¿no?